Bueno, Ander, azalduko diguzu ez izenarena, satxagaz hori lehenbizi nondik otea torren edo? Ni nator baserri batetik, eta da satxagazko hau zoan, Plentxin. Eta, bueno, ni aititeak eukizuten idiak. Eta, bueno, pues, egun baten, pues, brometan, lagunekin, tal, eta, pues, antzi guten, buah, ya, que luchas, ¿por qué no te llamas el güey de satxagaz, en honor a aitite, eta? Eta, pues, gustatu zitzaidan, eta, pues, horra jarri nintzen izena, eta pila jende gustatu zitzaidan. Hor daukagu, aitite eta idiak. Bai, bai, bai. Hor daude satxagazeko idiak. Gustora, hongo da, atxitxe. Gustora, hongo da. Bai. Esan duguzu, borroka libre jarraitzaile sutsua zarela. Bai. Borroka alaria ere bai. Baina agian, badago hemen norbait, ez dakiena zer den borroka librea. Azalduko diguzu pixkatxo bat? Bueno, hau da kirol entretenimendu bat, eta pues beti nahi du borroka batean historio bat kontatzea. Osea, ez da kirol bat globalizatuta, baina da show edo emanaldi bat ikusteko. Eta bueno, pues kontatu behar duzu historio bat, eta hori, eta azkenean pues beti izaten da rin batean egiten dena showa, pues eta jakiteko nor irabazten duen, nor galdu eta dena. Bai, adibidez, orain, begira, ikuskizun bat ikusten ari gara, borroka libreko ikuskizun bat. Bai. Zeuk, aipatu duzu, show, itza, borroka librean gertatzen dena, beraz, ez da dena egia, edo bada, edo non dago muga? Gravitatea badago. Orduan, beti mina hartzen duzu. Gu nahi duguna egin da mina hartu, baina ez potentzia askorekin. Orduan, pues, saiatzen gara beti, pues, kontuz eta baldintza batzuekin betetzen, pues, min asko ez jasotzeko. Zuk hori egiten duzu? Bai. Bai, Eskilarak ere biltzen dituzu ezuek ere? Bai, bai. Eta maiak, eta... Baina, da, denetarik. Pues, hori da, pues, konbate edo garrantzitsu batzuk egiten dutena horiek, baina normalean da bat baten kontra. Osa, normala, ez aukiekin, ez maiekin, ez eskailerekin, ezer. Osa, normalean da normala, baina bai izan aldaiteke hori, da kondizio bat, beste borrokatzeko modu bate, erara. Esan duzu, bueno, kontrolatua dela, nola bait, ez da? Baina hor ikusten ari garen golpeek eta mina emango dute. Bai, ematen du mina, baina azkenean zu igotzen zara ardin batera, eta oza, dena azten zaizu, nire gertzen zait, dena azten zaizu, eta ja, oza, mina, ezka niri ez dit ematen mina, eserrez. Ni jauzin nintzen konbate batean, jauzin nintzen lurzorura, egurrezko lurzoru batera, eta vamos, como si nada. Oza, gelitu nintzen, tal cual, eta gero, urrengo egunean, zorbalda guztia, demoratonez, oza, pasada bat. Urrengo gurean hartu ziren. Bai, bai. Orduan konturatzen zara, ezta? Bai, izan ere, irudietan ikusten ari garen, adibidez, eskilar horien gainetik, edo horre ematen diren saltoak, eta airean bueltak ematen dira, eta kolpeak, soinuak, handiak dira baita ere? Bai, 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 bai. Oza, azkenean da, errin bat, eta, pues da, egurra. Baina dauka protekzio batzuk azpian, amortiguatzeko pisa bat jaurtzik eta baina... Osa, kolpea ematen duzu, hori seguru, baina, pues, tranquil, eta suabe. Suabe, agian egongo dira truko batzuk ere bai, ezta? Bai. Demagun, norbait jo behar baldin baduzu, daude truko batzuk ez hain beste min emateko? Daude trukoak, baina azkenean ematen duzu kolpea, osa... Ni esan duan denan... Adibidez, egin dezakezu, hola, bueno, itxuraz edo nola egin dezakezuten. Gu jo gabe, baina... Ez, hau ez da... Como esto. Hau ez da farregiteko goza bat, eta... Hau da espetakulu bat, jendea ikusteko, eta... Gu saiatzen gara, publikoa, animatzea, eta... Publikarekin egotea, konektatuta, baina... Beti eramaten... Osa, modelu batzuk eta arau batzuk hori ez egiteko. Beti izaten da... Eta arauak zeintzu dira? Pues... De por si, ez daude arau askorik, baina... Adibidez, kolpe basuak ezin dira emon... Kalera irten bazara, arbitroa
konta behar du, zenbat segundu dakozun kanpoan, eta mar bat llegatzen bada, pues, galtzen duzu borroka, irabazteko, pues, deitzen dena pin, queda lurzoruan jarri zure kontrailua eta zorbaldekin ikutu lurra, eta pues, arbitroa eman behar du hiru palmada hiru segundu, eta beste bat da submisión deitzen dena, queda pues, renditu arte. Bueno, ikusiko dugu zer hori Maialen. Bai, entrenatu ere egiten zarete, ezta? Bai. Entrenatu. Bai, ikusiko genuke nola moldatzen zareten, nola egiten duzuen. Tira, vale. Ikus ezagun. Bueno, getxon duzu taldea, ezta? Bai. Hor, gobelako estazioan alboan, daukagu. Kamiseta ekarri duzu gainera. Bai. Hori da taldearen kamiseta da hori? Bai. Da enpresa bat eta pues hor entrenatzen dugu. Dago gimnasio bat, tatamerekin, eta daukagu ere baita koltsoneta hori ikusten den moduan, pues praktikatzeko mugimendu handiek ditzen direna. Eta hori. Bai, hori mugimendu hori ohikoa da, ezta? Esan dezagun orain entrenamendu honetan ikusi duguna. Bai, horrentxe bai. Bai. Osa, daude pila bat mugimendu, igual milioika mugimendu. Eta praktikatu behar ditugu gu erabiliko dugun mugimenduak errin batean, borroka batean. Zenbat zarete, getxon, zuen taldean? 20, 25. Bueno, bada batzuk, animatzen da jendea? Animatzen da, baina askok ez dute irauntzen behar den moduan. Orduan, pues, eukitzen dugu, pues, aste batean, 25, bestean 15, bestean 20, etortzen dira jende berria eta batzuk bai iragetzen dira, baina ez guztiak. Zergatik? Ez esango dut oso gogorra dela, baina gustatzen bazaizu, osea, animatu alzara eta primeran prasatuko duzu, eta da amets bat hori egitea, eta harrin bat ere igotzea ezke da amets bat. Konpetitzen edo lehiatzen ere aritzen zarete, ezta? Bai, egon gara Gasteizen, Sevillan, Bartzelonan, Madrilen, eta ondo. Eta egingo genuen udan, bueno, pasaren udan, lau zau genukan prestatuta Bizkaietik, eta azkenean COVID-aren asuntuarekin pues, kantxeratu izan dira, baina eta baita joango ginen Madrilera egiteko el Festival de Wrestling Español de Txendena, que izango da, estatu mailan herrialde guztietako pertsonak, pues, joatea hor borrokatzea, representatzea, eta pues, tokatu zizera ni eta kide bateri Euskal Herria representatzea ora. Ba, ze horrea, eh? Bai, baina kantxaratu zen. Ah. Bueno, ikusi zaitugu entrenatzen, orain ikusiko zaitugu lehiatzen, ea. Eta jantziak ere badira showaren parte dira, ezta? Bai, hori zen erabili nuen, osea, hori izan zen nire hirugarren konbatie eta pues etxitik neukan gauza jarri nituen eta pa fuera eta orain ja serioagoa garaerako eta pues erosi dugu pertsonako etxeko traje on bat como a medida egitea eta potak eta duena, pues, erabiltzen dugu a medida. Ze bestela oso arriskutsa izan alda. Eta zure lehenbiziko borroka gogoratzen duzu, nola gogoratzen duzu? Jo, pues, euforia askorekin eta, oza, imaginatu keda amets bat egitea. Oza, orduan, pues, oso urduri negoen, oso urduri, eta kidekin txegiten eta beraiek, pues, esperientza pixat zeukaten eta esan zian, bueno, tranquileun, igo eta gu lagunduko dizuegu. Eta orain, baina orain ja tranquil igotzen naiz rin batera, baina gau hori izan zen niretzako super espezial. Oroitu nuen txiketako amets guztiak eta ikusi neban guztia eta pues ia negarrez jartzen nintzen eta
Bai, bai, bai. Euskadin eta estatu mailan ez dago horrelako edo estatu batuetan eta Ameriketan dagoen bezalako mugimendurik, ezta? Han ikaragarrizko dirutza irabazten dute bai. Borrokalariek. Bai, bai, bai. Hor diru asko mugitzen da, bai, bai, bai. Hementxe ez. Hementxe oraindik ez dago diru askorik eta inor bez ez du hemen como empujoi bat ematea eta pues estatu batuetan bezala jartzea hau eta bueno, gu egiten dugu nahi duguna eta egin ahal duguna, sabes? Osea, daude piat enpresa hemendik. Ez dutela ezagutzen besteak eta pues Madrilekoek, Bartzelonakoek, edira famatuenak hemen estatu mailan, pues nahi dute dena pues ikusi, nor dago Granada, nor dago Sevilla, nor dago Euskal Herrian, nor dago Galizian, eta horrela. Zuri gustatuko litzaizuke honetatik bizitzea? Posible da, bai, baina oso zaila izango da. Espainiatik ateratzea mundura oso zaila da. Kilon honetan, esaten dut. Bueno, norbaitek egin beharko du orain zuek egiten ari zaretena, agian etorkizun batean, bai. Ezta? Beste batzuek erresiago izateko, ezta? Bai, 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 hori bai. Eta badaukazu idolorik edo asko jarraitzen duzun borrokalaririk edo... Bueno, ni txikitan asko gustatzen zitzaidan Undertaker, ze ni txikitan ingelesa utz. Eta orduan, pues, esaten zuten telebistan, aquí entra el Undertaker. Eta, oh, esaten dute Ander, sabes? Ordan, pues gustatzen zitzaidan asko txikiatatik, eta Rob Van Damme eta Jeff Hardy hori, oza, ze salto pila bat egin ematen zituzten, eta hori pila gustatzen zitzaidan. Eta zure ingurukoek, familiak, edo zer esaten dizute? Bueno, pues lehenengo zoratuta nagoela, baina gustatzen bazait, pues jarraitzea. Ze hori da bermatzen duena.